Ongi etorri magazinera, gaur maiatzaren 2, astelena, bi elkarrizketa izanen ditugu lehenik eta behin Jaione Eugi, pobrezia eta bazterketaren aurkako Nafarroako sareako kidearekin egonen gara, martxan jarri duten kanpaina baten kontu solasean, eta gero Patxi Urrutia gure betiko tertulianoarekin egonen gara hainbat gai politikotaz solasean. Baina has gaitezen beti bezala, betiko edukiak ikusten. Has gaitezen efemerideekin. 1919ko maiatzaren 2, Leonardo da Vinci italiar pizkundeko arkitekto, musikari, asmatzaile, ingeniari, eskulture eta margolaria hil zen. 1879an, maiatzaren 2, Pablo Iglesias, Galiziarrak PSOE alderdia sortu zuen Madrilen. Eta 1958 urtean, Bigarren Mundu Gerran Sobietarrek Berlin hartu eta Alemaniarrak Italian errenditu egin ziren. 1969ko maiatzaren 2 eta 2 guardia zibil erail zituen Ordizian. Bukatzeko 1984an, Kongreso Nazional Afrikano Nelson Mandelaren alderdiak izugarrizko arrakasta izan zuen apartheid ondorengo lehen hauteskunde demokratikoetan. Goazen lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 2 da astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Sindikatuek kalera atera dira maiatzaren 2ean langileen eskubideak aldarrikatzeko. Pedro Iglesias irundarrak Endarlazan harrapatu du denboraldiko lehen izokina. Elinet mugaz gaindiko larrialdien proiektuaren azken mintegian Nafarroan. Mozkortuta zegoen gidari batek 2 autoen aurrez aurreko talka eragindu Martzilan. Oso larria parapentezale bat Iturmendiko ermita baten kontra egin ondoren. Nafarroko ekonomiak aurrera egiten jarraitzen du 2022ko hasieran eta 100% hazi da urteko lehen hiruhilekoan. Guztira 183 udalerrik Nafarroko birziklatze lehiaketarik handienean parte hartuko dute ingurumenari kalte gehien egiten dioten hondakinak murrizteko. Nafarroak eta estatuak onartu egin dute foruzaingoko kiden erretiro adina 60 urtera aurreratzeko edo 35 urteko zerbitzuan. Karpak kentzea koronavirus terrazak pixkanaka deseskalatzeari ekin dio, bere garaian baimendutako 58 karpetatik 22 geratzen dira erabiltzen Iruñan. Javi Villarreal artista eta irakasle irundarraren erakusketa omenaldia kontestableren jauregian egonen da ikusgai. Iruña ekinean ekimenaren 2. edizioa ekonomia berdea programak sektore horrekin lotutako enpresa proiektu bat asmatu, eraiki eta garatzeko prestakuntza eskaintzen du. Idiazabal jatorri izendapenarako 3 gazta nafar eta Nafarroko olio jatorriaren $2 garaile izan dira Madrilen ospatu den gurmetaretoan. Eta orain gaurko agenda. Gaur 7 indarkeriak dantzatzera behartzen gaituzte liburuaren aurkezpena egonen da. Autore andana bat ditu liburuak, Ibai Atutxa, Ordeñana, Lorea Azpeitia, Anta, Olatz, Dañobeitia, Caballos, Onintza, Audriozola Irazar, Iratxerretozola Gutierrez eta hainbat gehiago. Asteazkenean, Maitane Perez ipuin kontalaria Milagrosako liburutegi publikoan egonen da, 6etan. Larun batean, Euskararen eguna 12etan Antxoainen hasiko da, egitarau bete batekin, kalejira, erraldoiak, Pantxika Lamurren ikuskizuna, Bertxo Poteoa Saio Alkaiza eta Julio Sotoren eskutik, bazkari herrikoi autogestionatua, musika, jolasak eta abar. Aurrendako sormengunea, marrazketako tailerrak egonen dira.
Tokio Arroxa izenekoak, Kondestable Zibiboxean 8 eta erdietatik 7etara. Eta 8etan Anariren kontzertua, Gaiarren sarrerak 15 eurotan. Eta ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasek honakoa nabarmendu du lerroburu nagusiaren bidez. Nafarroa Errusiaren inbasioaren ondoriozko ziber erasoen gorakadaren aurrean babesten da. Aipatzen denez, gobernamenduak bere sistema fintzen du eraginak arintzeko. Zentro Kriptologiko Nazionalaren laguntzarekin borrokatzen baitu. Ogasuna eta foruzaingoa dira zaintza berezia eskatzen duten zerbitzuak. 2021 datuak lapurtzen saiatu ziren 300 kasu izan ziren. Bertze berri batean, Budimir, gola eta errekorra. Horixe jarri dute izenburuan. Budimir osasunako jokalaria Eltxeren aurkako partiduan erakusten duen argazki baten azpian. Bertze berri batzuetan, Aragones espioitzarengatik kereiatu da eta Sánchezi erreakzioa eskatzen dio. Diario de Navarrara pasako gara. 52.000 nafarrek etxe bizitzaren erosketa murrizten jarraitzen dute. Azaltzen denez, 4.000 pertsona gutxiagok baliatzen dute onura fiskala. Argazki handi batean osasunako jokalariak besarkatuak. Izenburuan, errekor gazigozoa. Budimirrek elkarren segidako golen marka hautsi du, osasunak hausten jakin ez zuen partida batean. Eta letra txikiagoetan, azpian, femeninoa, osasunak Oviedo garaitu eta lider jarri da. Bertze berri batzuetan, UGT eta Komisiones Obrerasek mobilizatu eginen direla, erran dute, ez badira soldatak igotzen. Eta Yolanda Díazek langileen estatutuen berehalako erreforma aurreratu du. Ondasun higiezinetako inbertsioak gorantz eta edozeinen eskura, azken berri batean. Goazen gara egunkariarekin. Lerroburu nagusian, maiatzaren lehenean soldatak igotzearen aldeko aldarria. Sindikatuen mobilizazioak agerian utzi dute langile klasearen ekaitz perfektuak eragindako kezka. Krisi klimatikoa, pandemia eta orain gerra Ukrainan. Argazkian labek deitutako atzoko manifestazioa Donostiako kaleetan. Eta bertze berri batzuetan, Ukrainak ibilbide luzeko berrarmatze orokorra sustatuko du. Feijóo erregimenaren alkoia gestore onaren itxurarekin. Eta erreportajean, Trapagarango iragan mehatzarira bidaia. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Berri nagusian, Eider Garde 03 plataformako bozeramailearen hitzak. Negoziazio mailan onartu gaitzatela nahi dugu. Greba mugagabea abiatu dute Nafarroako 43 haurreskoletan gaur. Sarrigurengo Malkaitz haurreskolan egin dute lehenengo protesta, ezarri dizkieten gutxiengo zerbitzuak salatzeko. Navarra Sumaren zuzenketak pai legearen segurtasun juridiko eza areagotu dutela ohartarazi dute Euskal Herria irratiak agertu duen bertzi berri batean. Geroa baik EH Bilduk, Ahal Duguk eta Ezkerrak bigarren txosten bat eskatu dioten Nafarroako kontseiluari, ingelesa ikasteko programa eredu izaterako bidean, jarri eta langileen egonkortzea arautzen duen legearen inguruan. Eta azken berri batean, bururik ez, osasunaren partidaz ari direla, banakoan bukatu zen Eltxerekin jokatu zen partidan. Gaurko eta biharko eguraldia. Astea giro nahasiarekin hasiko dugu. Goizean goizetik zerua lainotuta egonen da, eta euri pixka bat egingo du, baina bereziki arratsaldean. Euria batez ere barnealdean egingo du, eta baliteke tarteka zaparrada batzuk botatzea. Trumoi ekaitzen bat izatea ere ezin da erabat baztertu. Temperatura apur bat jaitsi egingo da, eta balio altuenak 15-16 gradu ingurukoak izango dira. Iparraldeko haizea ibiliko da, suabe, eta arratsaldean barnealdean apur bat indartu egingo da.
Asteartean giro goibel eta ezegonkorrarekin jarraituko dugu. Zerua lainotuta egongo da, batez ere hegoaldean. Euria egingo du tarteka eta edozein eskualdetan egin dezakeen arren, kostaldean zailagoa izango da bustitzea. Temperaturan ez da gorabehera handirik espero eta balio altuenak 17 gradu ingurukoak izango dira. Bueno, eta gaur arratsalean Jaione Eugirekin gaude lehenengo elkarrizketa honetan, bera pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako Nafarroako sareko kide da, eta hain zuzen ere zuek Jaione liburu dendaren elkartearekin batera, atera duzue orain kanpaina bat, bai, irakurketak eraldatzen zaitu kanpaina hain zuzen ere, eta bueno, horretaz solastuko gara, beraz, mil esker gaur gurean egoteagatik. Arratsaldeon eta mila esker zuei espazio hau emateagatik. Galdetuko dizut hain zuzen ere kanpainaz hasteko, zertan datza kanpaina hori, Jaione? Bueno, guk pasaden urtean ja hasi genuen kanpaina honekin, zeren ikusi genuen garrantzitsua dela herria konpontzen dituzten pertsonai beste era batera iristea, ez? Eta baita ere, ikusten duguna sarean, narrazioaren bidez, istorioen bidez, oso era politan empatiza dezakegu pertsonekin, ez? Pobrezia egoeran daude pertsonekin. Eta, irakurketaren bidez, eredu asko bilde ditzazkegu sensibilizazio hau egiteko. Eta, momentu horretan, liburu den elkartearekin kontaktuan ipini ginen, eta hori, pasaren urtean eta urte honetan, egin ditugu, pizka liburuaren egunaren inguruan, egin ditugu, jarduera batzuk. Alde batetik, pasaden larun batean izan zen liburuaren egunea, eta han egon ginen, egin genituen alakoak, markatzeko, eta hemen ikusi dezakezu, ipintzen duguna, irakurriko dute, oso txikia denez, aurre iritziekin bukatzeko liburuak daude irakurtzeko. Pizka bat, pertsonek hau haien etxera eramateko, eta beste aldetik ere egin genituen kartelak, bezala, zeren hau da inklusioaren betaurrekoen sentsibilizazioaren kanpaina. Zeren gure ustez, ipini behar ditugu betaurreko horiek, estereotipo horiek ditugun aurre iritziak kasurik ez egiteko, ez? Eta, alde batetik egin genuen hori, eta beste aldetik sare sozialetan egon ginen liburuen gomendazioak egiten. Baina liburuak pizka bat kutsu soziala duten liburuak gomendatzen. Eta, Nafarroako editore ezberdinak bideo batzuk bidali zizkiguten, guk sare sozialetan bildu genituen, eta baita ere, sarearen parte dauden entitate sozialen partetik ere gomendioak egin ziren. Begira. Jaione, gelditzen dut momentu batean elkarrizketa, aitzen da asotxa, hola klikak bezala eta holako gauzak. Vale. Bai, markatu, Vale. Bai, posible batin bada sartzen delako soinu hori, Vale. Eta, ya está, lo sabi la gente. Bai, segitzen dut elkarrizketarekin, Vale. Jaione, zer iduritzen zaizu ekartzen aldiola liburu batek edo liburuek irakurketak irakurleari hain zuzen ere, ez? Ezagik iduritzen zaizu baliabide berezi bat dela hau, baliabide desberdin bat, erranut baitugu hitzaldiak, baitugu pelikulak, irakurketak zer ematen du gauza hauetan sakontzen? Bai, gure ustez, hurbiltzeko beste era bat da, ez? Agian, entitate sozialetik ohituta gaude hurbiltzera,
jo, jarduera ezberdinekin, edo ez dakit, manifestaldiaekin, ez? Beste erabateko sentsibilizazioak egiten ditugu. Eta irakurketa oso baliotsua da, ja, esan daiteke irakurketa entsaioen bidez, novelen bidez, baina baita telebistan ikusten ditugun istorioekin, ez? Azkenean, baita ere idatziak izan dira, ez? Eta hauen bidez istorioak ezagutzen ditugu, eta uste dugu beste pertsonen istorioak ezagutzeak, ez? Eta haien historia osoa, ez? Zer da bere ingurumena, zer gertatu da, simpatizatzeko oso herramienta baliotsua dela, oso tresna baliotsua. Bai. Bai, azkenean baditugu entxeguak, saiakerak, eta hor badugu segurazki informazio handana bat, informazio batzutan informazio gordina da, eta ez digu egiten ere, gero hurbiltzea gehiago dugutiago, ez? Ja erraten digute, badira 1000 pertsona kalean. Bueno, baina kontatzen badigute, ez? Kalean bizi den pertsona baten egunerokoa nola den, normalki horrek mugitzen digu gehiago, ez? Emozioak mugitzen digu. Bai, hori, esaten duzunez, ez? Entsaioak oso hotzagoa da, gainera interesa izan behar duzu gai horretan, zeren, bueno, entsaio bat irakurtzeko zerbaiti buruz, ez? Interesa izan behar duzu, baina adibidez, novela bat irakurtzen duzunean, atzean dagoen istorioa ere asko esaten dizu, eta baita ere gehien bat txikientzako. Osea, txikientzako liburuetan hor heziketa handia egin dezakegu, ez? Hezkuntza. Adibidez, bazagoen Harold Bloom izeneko literatur kritikaria, bueno, hori aski ezaguna, polemikoa ere bai, baina berak erraten zuen irakurketak ez digula hobeak egiten, baina akaso bai egiten digula jartzea bertze pertsona baten larruan eta empatizatzea, ez? Ematen du empatiarako herramienta bat, hori bat du literaturak. Bai, eta baita ere pixka bat pentsatzeko, ez? Osea, irekitzen dizute ateak, ez? Beste mundu bati. Orduan hori zure, hori zabaltzen zaitu, ez? Orduan pentsatzeko ere bai, ona da mota guztietako literatura irakurtzea. Komikiak ere gomendatuko dituzue, denetarik. Bueno, zuzen ere galdetuko dizut horretaz. Gomendatzen aldi guzu liburu batzuk hemen gaudela? Bai, liburuen elkartetik eta entitate sozialetik batzuk gomendatu zizguten, adibidez hori bai, komiki bat, Las Invisibles, nik ez dute irakurri momentuz, baina oso polita dirudi. Eta beste batetik, adibidez, Sorracismo gomendatu zuen, eta nik irakurri nahi dut, hori da Sara Mesaren Silencio administrativo. Eta hori, kontatzen du nola irregular egoeran dauden pertsonek, nola ze egoeretan aurkitzen diren batzuetan, ez? Ze zailtasun egiten dieten aurre. Eta ni gomendatuko nuke bat, ez da oso erraza irakurtzeko, da Cristina Moralesen liburu bat, da Ni amo ni Dios, ni partido ni de fútbol, eta lektura fácil deitzen da hasi txikitan, eta oso liburu, hori zabaltzen dizu begirada, hori gutxienez. Zuri hain zuzen ere, ezagit hori gomendatuko diguzun, galdetu nahi nizun, ea baduzun zuk oroitzapenetan libururen bat, irakurketaren bat egin zula, klik bat erranduzula, ostra, orai iritsi naiz bertze toki batera liburuan. Bai, liburu hau, esan dudana, Cristina Moralesena orain dela gutxi irakurri nuen, orain dela urte bat, gutxi gora bera, baina ni gomendatuko nituzkere beste liburu batzuk, baina beste realitateak ere ezagutzeko, ez? Adibidez, beste nazioarteko pertsonen liburuak, ez? Han ditugu Chimamanda Ngozi
adibidez, baditu liburu feminista batzuk oso interesgarriak, baina berak Afrikakoa denez, beste era batean idatziak izan dira, ez? Osea, pizka bat ere, betaurreko horiek janzteko beste motatako literaturak ere irakurtzea oso polita da, ez? Galdetu nahi dizut, hemen zaudela, Jaione, pixkat pobreziaren inguruan, ezakit nola ikusten duzu zuek Nafarroan egoera hau, areagotzen ari da, pobrezia gutxitzen ari da, nola dago kontua? Pues begira, esaten dugunez, zeren, guk urtero pizka bat hausnarketa hau egiten dugu, ez? Eta, ikusi dugunez da, 2008ko krisitik 10 urtetara, gertatu zena zen, pobrezia egoerak areagotu egin zirela, eta gutxinaka egoera gutxiago ziren, baina pandemiarekin eta baita ere azkenengo urteetan ikusten genuena moteldu egin dela berreskuratze hori. Orduan, pobrezia egoeran dauden pertsonek ez dira ateratzen egoera horretatik. Egoera latza da egia esan, zeren ez dira agian oso kopuru handia, baina eske egiten dugu Nafarroako pertsonen 12%, nahiko zabala da, ez? Pobrezia egoeran daudenak. Orduan, bai nabaritu dugula, ez dela berreskuratzen egoera, eta oraindik 2008an uste dut direla 8% inguru, eta orain gaude 11–12 inguru portzentuan. Jaione, erratuzulik ez dela berreskuratzen egoera hori, erran duzu ez dela portzentaia txikitzen ari, ez? Bai, hori da. Estankatua eta ez da hori berreskuratzen. Galdetu nahi zu, Jaione, pobrezia egoera zuek nola definitzen duzuen, nor erraten duzue dela pobrea, norrez, nola egiten da banaketa hori? Guk, hitz egiten duguenean pobrezia egoera edo giza bazterketa egoeran dauden pertsonei buruz, agian guk, kaleko pertsona bat pensa dezake dela bakarrik pobrezia ekonomikoa, baina guk zabalagoa egiten dugu kontzeptu hori, ez? Eta hitz egiten dugu baita ere, adibidez, beharrezkoak diren gauzak eskura ezin dezaketen pertsonak ere egoera horretan daudenak. Adibidez, momentu hauetan asko hitz egin dugunez, argiari buruz, edo kalefazioa pizten ez dituzten pertsonei buruz. Adibidez, haragia jaten ez dituzten pertsonek, zeren ez daukate dirua. Baina, eta beste aldetik baita ere, da tresna bat, da neurtzeko tresna bat, baina esaten da urtean zehar denboraren 20% baino gutxiago lan egiten dituztenak ere egoera horretan daudela. Baina, ez aukeratzen dutenak, sino baita, baina lan egin nahi dutenak eta ezin dutenak lan egin. Beraz, ez da erabiltzen normalki errenta bat, hau da, ez da erraten, pobrea da, baditunak hilabetean 600. Baita dago neurketa hori, eta gainera dago alde batetik orokorrean, egiten da media, errentaren media, Nafarroako errentaren media, eta horretatik behera daudenak, esaten dugu egoera larriagoan daudela. Baina, 320, uste dut dela 320, ziren urtero aldatzen da, baina gutxi gora bera, beti neurri horren inguru da, 320 eurotik gutxiago, baina gutxiago dituzten pertsonak hilabetero, baita ere pobrezia larrian daudela esaten dugu. Claro, hoi da, ez, gero bada pobrezia larria, ez, pobrezia inagoa. Adibidez,
pentsatzen dugunean guk pobrezian, pentsatzen dugu kalean dagoen jendean, baina baita ere, ez, pobrezian egoten alda, bueno, etxeetan bizi den jendea, ez da? Bai, oso orokorrean pentsatzen dugu hori kalean dauden pertsonak edo mendizidadea egiten dituztenak, ez? Baina ez dira horiek bakarrik, eske agian zure bizilaguna ezin du aurre egin eguneroko janariari adibidez, eta ez dizu esaten. Eta hori baita ere egoera larrian daude, edo pertsona batzuk adibidez gurasoak liburuak ezin dituztenak erosi, ez? Hori pobrezia egoeran daude, baina agian ez ditugu hain zuzenki ikusten, ez? Edo ez dugu, esaten, pobrezia egoeran daude. Agian egin dezakegu zerbait, ez dugunez ikusten, agian batzuetan esaten dugunez, ez? Ez duguna esaten, ez da existitzen, ez? Bai, claro. Nire horrek, gero, uste dut eztabaidagarria dela batean ere bai, zeren, claro, jendarte handizetan adibidez ez da harakirik jaten, ez? Eta horregatik ez da pobrea konsideratzen jende hori, edo ez izateagatik argi indarrik ez da pobrea konsideratu, ez? Horrek ere, eta hau erratea pixket polemikoa da, baino badu punto bat ere erlatiboa, ez? Jendarteak non jartzen duen normalitatea eta beharrezkoa pixket horren araberakoa ere definitzen da zer den pobrea, ez? Bai. Eta egoera oso ezberdinak daude, Eta hori oso garrantzitsua da ikustea gehien bat haiekin lan egiteko orduan, osea, ez da gauza bera, agian zuk vegetarianoaz bazara, oso ongi, ez? Baina adibidez, familietan, neurriak dira, azkenean oso zaila da hau neurtzea, horregatik guk esaten dugunean, orokorrean da arrisku egoeran daudela. Pobrezia arrisku egoeran. Zeren, hori baita ere, zaila da neurtzeko, baina bero, adibidez, haragiarekin, esaten duguna da, nahi dutenak erosi eta ezin dutenak. Pixka bat hori da neurria. Eta lanarekin gauza bera, ez? Ez da adibidez, zuk agian ez duzu lan egin nahi, edo ez dakit, ikasten ari zara, pertsona hori ez da baremo honetan sartzen, bakarrik nahi dutenak lan egin eta ezin dutenak. Claro. Ez egita ados egongo zaren erekin, pentsatzen dut, momentu batean pobreziaren lazgarritasunaren zati bat, ez dela bakarrik behar fisiologikoak asetzeko adina baliabide ez dituzula, baizik eta duen estigma, ez? Aipatu duzuk, adibidez, liburu testuak edo liburuak ezin dituzula erosi. Hori momentu batean ez dizu hainbertze ukitzen zure behar fisiologikoetan, baina bai da zerbait, lotsa ematen duena, ez? Eta sozialki gogorra dena, ez? Eta nik uste horrek ere badu handiz ikusteko, ez, pobreziarekin. Bai, noski. Alde batetik, pertsona bat garatzeko, ez, bere, ez dakit, alderdi guztietan, alde batetik, beharrezkoak dira fisiologikoki ditugun beharrak, asetzea, eta horiek dira guretzat beharrezkoenak, baina beste aldetik ikusten duguna da, ere, ez dutela bateak irekiak beste leku batzuetara. Ez, adibidez, ez dakit, zinemara joatea, antzerkira joatea, ez, halako gauzak, edo, ez dakit, taberna batera, kafe bat hartzera joatea, batzutan bai, baina beste batzutan ezin dira joan, eta gainera, batzutan ezin dira joan, diruak ez dutelako, baina bestetan diskriminazioa ere jasotzen dutelako, ez? Aporofobia hori, famatu hori, ez? Kontzeptu hori da, pobrezia egoeran dauden pertsonen kontrako diskriminazioa, eta, egunero entzuten ditugu halako kasuak, ez? Adibidez, mobila baten garana joatea, eta gendan, esatea, mesedez, ezin zara etorri denda honetara. Halakoak gertatzen dira ere Nafarroan. Eta hori, noski, diskriminazioa handia da, ez da agian beharrezkoa, ez?
mobil bat hartzea, baina, bueno, libreki denetatik ibiltzea, pues, ez dakit, guk somatzen dugu apunta, baina beste pertsona batzuendako ez da apunta. Eta Jaione, bazterketa horretan, ez dire bakarrik, bueno, pobrezia material baten egoeran dauden jendeak, badire ere bai, badidez, beren generoarengatik, sexualitatearengatik eta abarrengatik, ez, baztertuak diren jendeak. Bueno, ze motatako perfilak ikusten dira bazterketa horretan? Motatako guztietako perfilak, gure sarearen barne dauden entitateak mota guztietako kolektiboekin lan egiten dute, eta batzuetan gainera egoera batzuk zapaltzen dituzte besteak, ez? Baina hori, esaten duzunez, ez? Adibidez, emakumeengan jasotako violentzia, violentzia matxista jasa egin dituzten emakume batzuk adibidez, ez? Edo emakume bakarrak aurrekin, ez? Egoera hori aurre egitea nolakoa den zaila diru asko ez baduzun, ez? Migratutako pertsonen familiak adibidez, ez? Hijito familiak ere baita batzuetan zailtasunak dituzte. Motatako jende guztia, baita ere Nafarroan jaiotakoak eta, ez dakit, adibidez, baita daukagu kartzelatik ateratako pertsonen kolektiboa, ez? Zeren horiek estigma handia daukate, ez? Edo adibidez, baita ere drogodependentzian egon diren pertsonen estigma jasaten duten pertsona horiek, mota guztietakoak. Jaione, guzti hau azaleratzeko hain zuzen ere, irakurketak eraldatzen zaitu, kanpaina abiatu duzue, eta 23an liburuaren egunan egon zineten, uste dut Gaztelu plazan, eta maiatzaren 28tik ekainaren 6 ere egonen zarete, aipatu duzun informazio ematen, kartelak eta horri markatzeko horiek ematen, ez dara? Bai, sare sozialetan ere, bildutak daude bideoak, gomendazioak ikusteko, baita gure webgunean, dela redpobreza.com, hor badaukagu beste gomendio batzuk, eta gero, maiatzaren bukaeran prestatzen ari dugu zerbait, letra heridas kolektiboarekin, baina oraindik ezin dezakegu esan, zeren ez da publikoa, baina, baita etorri egingo da idazle bat, honi buruz egiteko. Nik ere, txiko dut gomendio txiki bat egiten, Ametxar Zaiusen eta Ibrahimaren Minan liburua idatzi zutena, aski ederra, berria, eta, ederra eta gogorra, ez? Bi gauza horiek dituena, hor nire gomendio txikia, eta mila esker honiz, Jaione egiten duzuen lanagatik, eta gaur goizean gurean egoteagatik. Mila esker zuei. Hurrengo arte. Eta Iruñerriko udaletako berriak ikusiko ditugu orain. Antsoainekin hasiko gara. Euskararen eguneko bertso poteoaren ibilbidea aurkeztu du Antsoaingo udalak. Arrobi gaztelekutik abiatu ondoren, lehen geldialdia Nafarroa kalean eginen dute. Gero, Lapurbide kalean joanen dira. Ondoren, plaza berrian jarraituko dute eta azkenik Eltxarko elkartearen izkinean bilduko dira. Bazkaltzera joan aurretik. Oroitu Saio Alkaiza eta Julio Soto izanen direla bertsolariak. Eguneko zentro komunitarioan 75 urtetik gorako eta dibertsitate funtzionaleko pertsonentzako informazio gune bat irekiko da. Bertan, administrazioko izapideekin, kontsulta medikoekin, kultura eta kirol eskaintzekin eta abarrekin lotutako zalantzei buruzko informazioa emango da. Astelenetik, bortzetatik 6 erdietara eta asteazkenetan 9 erdietatik
10 eta 50 bortzetara egonen da zabalik. Non eta eguneko zentro komunitarioan. Aranguren Ibarreko Lino Otano musika eskolak matrikulazio epea ireki du gaur maiatzaren 2an. Maiatzaren 12 arte egonen da zabalik eta 2022-2023 ikasturteari begira izanen da. Ikasle horiek matrikulatu berritu beharko dute eta ikasle berriak bestetik izen ematea bete. Azkeneko hau eskolatik pasaz gero eskuratu daiteke. Eta 2022-2026 aldirako lehenengo barneko berdintasun planari buruzko informazioa atera du Arangureneko udalak. Baita ere, maiatzaren 7an, larunbatean, Arangurenen ospatuko den Euskararen egunerako txartelak salgai egonen dira bihar arte. Arantxenean, kulturretxean eta Euskara zerbitzuaren ohiko ordutegian. 2022ko Barañaingo festetarako berdintasun eta tratu onak lelopeko pegatina lehiaketa abian jarri da. Iragarkian dioenez, 12 eta 30 urte bitartean badituzu eta Barañainen erroldatuta bazaude, animatu eta aurkeztu zure zirriborro. Barañaingo udalak herriko merkataritza babestearen aldeko apustuari eusten dio, eta bizi den egoera zailaz jabetuta, deskontu bonuak, barabonoak maiatzaren 2an gaur zirkulazioan jartzen ditu, udalerriko ekonomia suspertzen saiatzeko, guztion artean lagunduz. Tokiko negozioak eta herritarrak 50.200 euro erabili dira, eta 184.000 euroko kontsumoan gauzatuko dira bonoetan. Iruñea ekinean, ekonomia berdea, ekimenaren 2. edizioa aurkeztu da. Programak sektore horrekin lotutako enpresa proiektu bat asmatu, eraiki eta garatzeko prestakuntza eskaintzen du. Ekainaren 17an amaituko da izena emateko epea, eta ondoren gehienez 20 pertsona hautatuko dira prestakuntza programan parte hartzeko. Eta orain arte 6.200 lagunek baino gehiagok parte hartu dute aurtengo Sanferminetako kartela aukeratzeko bozketan, eta prozesua maiatzaren 4an amaituko da. Kontsultak eguneko 980 botorekin, eguneko batez besteko parte hartze handiena du 2008an sistema hau martxan jarri zenetik. Eta gaur, Patxi Urrutia, gaur ezain urruti, nahiko hurbildu hemen, gurean, hau da, Baztango tertulianoa, Baztango sex simbola, gurekin gaur, ongi etorria, Patxi. Mil esker. Gai politiko handana batez, sakontzeko. Badire inbertze eta oso importante zergatik oraikoak segun nola bideratzen diren, gero etekinak ere modu horretarakoak izan daitezke, horrengatik, gai asko daude, importanteak, eta aldaketa asko egin beharko ditu ez badugu misiri gorrire abiatu nahi. Ukituko dugu horietako baten bat, hain zuzen ere atzo, Patxi, maiatzak bat, langileen nazioarteko eguna. Ez dakit, Patxi, zuk zer aldarrikatuko zenuke atzo bezalako egun handi horretan? Lehenengo gauza igual bizitasun pixket gehiago, ez? Gero eta gehiago ituratzen ari gara horren inguruan diskurso nahiko dultzeak egitera, eta mobidak ere nahiko suabeak eta badakigu gaurko egunean eta aurre egiteko kapitalari eta kapitalaren kudeatzaileei bertze jarrera batzuk behar direla eta bertze indar bat irakutsi egin behar dela. Niri duritzen zait ikusita non gauden pensioen murrizketekin, soldaten murrizketekin denekin, bertze zerbait gehiago behar dugule eskutartean hartu, zeren eta heldu zaizkigunak eta ez naiz espantukari, baizik eta realitatean, aurten bertan, kontutan hartu, eguneko 5 galdu dugula, gure erosmen aletan, ez?
Eta gero, horrelakoak gertatzen bali badire, pues, pobretzen ari gara, eta gainera badakigu ziur gaude, hemendik aurrera biziaren iguera bezalako iguera izango dugule guk ere gure jornaletan. Administrazioan, hor nahiko ongi dagoen kudeaketa eta beste modu batera egiten den eguneko bosta galdu balime da, hainbeste lantokitan eta horren beste edo gehiago ere galduko da. Eta gero, zer erraten digute horrelakoetan, ez dagoela dirurik. Gezurra. Neri pena ematen dit, norbait etortzen delek eta erraten dute. Bai, baina berdin, guk izeintugu guk jubilazioak guretarako ere iritsiko da. Edo guk guk ez da iritsiko deus ere gu borrokatzen ez badugu. Inoiz, ez da klase borroka den biztertian eta baditu zenbait mende, ez da inoiz deus lortu lehiotik behire egonik. Beti izan da, kalera datorri eta kalean borrokatu ez. Behire ezazu, bankoak irabazi dute inoiz baino gehiagoko etekinak izan dituzte lehenengo 3 hilabete hauetan, ez? Iberdrola. Hortan ikusi dezakegu nola jolasten duten kapitala handi horiek eta zer egiten dute? Hauek egiten dutena da nahi dutena. Eta prezioa nahi duten neurrien neurtu, handitu, jeitsi, denen artean, denei guri kendu pixket, beraiek gehiago irabazteko. Baina lana ematen dakute, Patxi? Bai, karo, bai, lana bai, beharrezkoa baigera, bere negozioa mugitzeko. Bestean ez gintuzten ez da hori ere emango, ez? Baina beharrezkoa baigera. Baina mekauen dira, hasi behar dugu pentsatzen eta diskursoak argiak egiten, erranez, zuk horre ironiaz erran duzunen, lana ematen digute. Ez digute deus ematen. Kendu egiten digute. Guk produzitzen dugun, langilea produzitzen dugun parte bat, beraiek gordetu egiten dutelakotz. Eta ja, ni gehien bat hariniz multinazional horietaz, horiena da argien irakusten duena. Baina beraiek ere nola edabide guziak dituzte eskura, eta gero sindikatuko jefeak erosten dituzte, eta hainbertze bitarteko zikin erabiltzen dituzten, jendeak azkenean konbentzitu egiten dute, hemen ez dagoela irten bidirik, ez dakiz eta bakizar badagoela. Badago bidea, baina hemen klase borroka da. Hemen gu langileak sokatirako talde bat bezala gara. Ez badugu gure aldera tiratzen, beraie bere aldera tiratzen dute. Baina ezin gara gelditu deskansuan, ez dago deskansurik, edo batera edo berzera. Eta hor buru berlarri sartu behar dugu. Eta horren inguruan ere gai bat aipatu nahiko nuke. Adibidez, ikaragarria iduritzen zait lehengoan gertatutako Bizkaiko enpresa batean. Non greban dauden ertzantza ganda eta hango langile bat jipoitu eta ospitalera eman behar izan dute. Nor da ertzantza inor jotzeko kalean? Nola izan daiteke langile bat kalean ari dena? Diskurso hauek egin behar ditugu. Gure duintasuna, langileen den duintasuna enpresario eta ertzantza guzien gainetik dago. Nola igorri dezakete ertzantza jipoitzera langileak? Baina hau ez da posible. Eta horrelak, hoi krimen bat da. Hoi, la leche da. Eta horren inguruan guk ezin gara gelditu. Ez da deklarazione bat, salaketa bat. Greba, eta erantzun ikeragarria, eta solidaritatea bilatu. Eta ertzantza botak beren herritara. Zertako ez diregaten enpresarioen gana jornaliko zen espalimediete, enpresarioak atxilotzera, enpresarioak jipoitzera. Euske uste dut hemen, ari garela, berzeitz bat ere erabiltzen dena haunitz, eta ez duena gehiagin balio da, negoziazioa. Hemen, zenbait zugen ez dago negar. Langile ez, enpresarioekin, enpresario ondiekin eta espekulatzaileekin, ez dago negoziatzerik. Dago irabaztea. Hor borroka, klase borroka dago. Eta zuk aberasteko hemen dikendu behar duzu. Eta hau langileak dire. Eta karo, gauza hauek behar ditugu guk askoz ere gehiago argitu eta askoz ere gehiago zabaldu eta horien alabera bizi. Zerengatik langile baten duintasuna beste edo norena bezen bat bada esparimeda gehiago. Eta hemen oso oituratua dire jipoitzera langileak, murriztera gure jornalak, baldintzak okerrago egitera, lantegietan ere hiltzera berdintzaile erredut. Badire inbertzen egurri, horrela egiten direnak, ez? Baina, Patxi, haiek erranen dute guk nahiko ginuen, igo soldatak, baina soldatak igotzen batugu, adibidez, Iberdrolan eta Amazonen, orduen ez gara inkompetitiboak, eta
Eta orduen enpresa etxi barko ginuen. Ez da bakarrik ez direla kompetitiboak, eske ja monopolioa lortu dituzte. Eske egin zutelek pribatu zituztenean, bere lagunei saldu zieten, karo, bisosetan enbeste enpresa horiek. Baina orduen ere erraten zuten horrelako, eske kompetentziarik ez badago, pues prezioak ez dire kontrolatzen. Kompetentzia egintzen, gelditu dire, bi enpresa handiak alor bakotxean, eta horrekin dabiltza, eta hori zepasten da, beraiek kontrolatzen dituzte. Begiratzazu, Iberdrolarena da lotsagarria, baina hau ez dakit nik, sindikatuak, politikariak, eta gobernua beharko lukete buru belarri. Ze demonio aldatzen da gaurti bi herrera, prezioa, igual eguneko 10 igotzeko, argindarrain prezioa indartzeko. Ze aldaketa izan da egun batetik bertzera? Ukrainiako gerra. Bai, arrazoi teoriko bat, nolapait ere guen gainatzeko, baina beraien kostuan, igo da egun batetik bertzera langileen jornal eguneko 10. Eske ez du logikarik, baina gu ari gara beraien logikan nonta telebistan eta prentsan gertzen diren beraien gezurrak onartzen. Nik ez dakit beraien negozioa nola dauden. Nik dakidena da nire inguruko jendeak, ni bezala direnak oso justu bizi direla. Eta baina nik ez dut gehiagik eskatzen, erran edut nire goera berezia izan daiteke. Baina, joren, zertako egera horlakoetan? Hoi denak ordi, bai. Patxi, atzo beraz aldarkatu harra da maiatzaren bata, pentsatzen dut, atzo egun handia. Ez dakit, kusi ziren deialdi ezberdinak, hau da, batzuek deitu zuten 12etan, bertzak 12:30, zuk 6etan, hau zer da, ezkerraren betiko arazoa? Hau da, bueno, betiko ez, hemen interes desberdina daude. Badago, gu beharko genuke denak elkarrekin, baina horretarako ere, bertzi ikuspuntu antzekoa beharko genituzke izan. Zeren, karo, zuk pensatzen baduzu, ez dela borrokatu behar, ez duzu ganai manifa batera borroka aldarrikatzen duen horbaitekin. Eta horrelako gauza bat daude, eta horrelakoak, eta zoritxarrez, hautsita daude bain bizazu, komisiones obreras eta UGT. Patronalakin sinatzen dute dena. Nonta beraientzako lausos hartzen dituzte edo, hemen bertan hasi ziren ere mozten lehenko gobernuak, baina atxartu zuten, bertze soet hartu zuele gobernua zerengatik hor diru atratzen zuten administraziotik, ez? Eta zuri edo zure etorkizuna nolabait ere konprometitu bali meduzu, beraiek zure ordaintzen dizutelako, edo beraien bitartezuk dirua eskuratzen duzulakoz, ez dago ezer egiterik, beraien alde dago. Hemen egin behar dena da lehenik aztertu ongi non dauden langileen interesak, non dauden jendexeen interesak, non dauden espekulatzaile haundi estopitoiek, oraintxe irakurri dut Real Madridko presidentearen liburua. Espekulazioetan erosiz politikariak urbanismo aldaketak eginez da, pura espekulazion milioi pile bat bilatu du gizon horrek kontrolatzen du, zaharretxeak ere kontrolatzen du dena. Eta horri denak agurre egiten. Nola izan daiteke hau? Olako gizon bat beharko zen bota, Madriltik ere ez da, itxura bezala ez du eskubiderik horregoteko. Baina horri agurtzen zaio. Eta horrelako gauzak, lehenik egin behar dugu jakin klase borroka badagoela eta batzuk, interes batzuk mantentzen dituztela, zenbait politikari hoien interesak babesteko ari direre lanean, eta jende gehiena lanean, berea ezin bukatu, hilabete ezin bukatu, jornal triste batzuekin, eta gainera, hemendik aintzinet datorrena, askoz ere murrizketa gehiago dakar. Eta hori, ikusi dugu Grezian zepastu den, eta hori gainera ikusiz, gerra badutela itzaki bezala, hori egiteko, eta gainera hor, nahasmen hortan, beraiek esku sartu dezaketela nahiko horrez, eta horretarako dutela polizia, eta horretarako dutela epaileek, etorkizuna iluna da. Horrengatik guk hasi behar dugu zintzoki prestatzen eta borrokan entrenatzen nolabait errateko moduan etorkizuna hobetzeko eta etorkizun hobe bat bilatzeko eta dagoena denen artean banatzeko.
Karo, ez dago dirurik. Florentino ematen badiozkazu, 1.000 milioi, ez da hor gaz gordailu hoi gaizki atrazaiolako, bala, letxe galdu dezala, bertzegeren negozioetan galdu egiten dituzte batzuten. Baina ez, bertzei ordaindu. Eta hor, bueno. Patxi, zer ordeen aldarrikatuko zenuke maiatzaren batean, Iberdrola, Amazon, esku publikoetan jarri barko dire? Behar da aldaketa zalantzarik gabe, horiek eta etxe bizitzako politika osoa ere bai. Zertaz, zerrengatik gauz horiek beharrezkoak dire, eta horiek negozioen menpe ezin dire mantendu. Horiek beharko ziren publiko egin, eta kudeaketa publiko batekin, eta horiek ematen dituztena denen artean banatu. Eta momentuz eta lehenbiziko gauza egin beharko zen izin zen zergak aldatu. Zerrengatik beraiek deus egin gabe erabazten bali beduten 1000, ezin dire egon bertzealde batera begira, ez, hori denena da. Eta hori denen onerako behar da. Bezazu, badaude bi gertakizun oso adierazgarria direna gaiunen inguruan. Espainiako selekzioa futboloko munduko txapelketa irabazi zuenean, primak kobratu zituzten Australian edo Hego Afrikan. Zertaz, zergak ez ordaintzeko. Eta egona ziren, Espainiako bere bihotzeko nazioa defendatzen, baina dirua bere kontu zelaik, batek bakarrik utz egin zion eta ez zuen petratu. Joko Olimpioetan, Arantxa Sánchez Vicario, la atleta española, medalla de oro de España, España. Zergak Suizan. Eta gero, gure dirua ematen digu prima bezala Arantxa Sánchez Vicarioi, berak gure aurrean gero burla egin eta segitzeko bertzaldera. Horrelako gauzen inguruan sensibilitate pixket beharko genuke. Horrelako jenden eintzina zikera, zer aigera egiten hemen, zer astakeriak egiten ari gara hemen, ez? Eta karo, beraiek hoi egiten balin badute gero nola izain de dirua. Alde batez dirua kentzen digute, baina bertzaldetik gure duintasunare hankapetara sartzen dute. Zuk batxe ez dituzu kontuak Suizan? Mugaraino iritsi naiz, baina ja muga ez dut gainditu Suizako muga. Patxi, negozioaz ari ginen eta negozio ere aipatu izan da Ukrainiako gerran, eginen dugu repaso txiki bat, ez dakit fronte hori aldatu den, leheno aipatzen genuen ere armekin eta negozio handitz egin dela. Ikaragarria. Amerikarrek ez izen bat 1.000 milioi eramaten dituzte armetan. Gero bakitute pasten den, bere etxean dituzten armazar guziak horrelakoetan sartzen dituzten eta egiten dute ere negozioa. Eta gero, Ukrainiarrei ordainaraziko die, ez? Baina, zuk gizarte hau antolatua baduzu gutxi batzuin negozioa gero eta handioagoak izateko, zure gizarte horrek bide laburra du. Zu bakar bakarri da, jende batzuk igotzeko. Hor zer lehendabiziko gauza informazioa. Informazioa da, gerra baten galtzen den denbiziko eskubidea, ez? Denak Putin zagur bat dela ari dira. Eta bertzeak, zuk usi duzu bertzeak norbait hil dutela. Bertze sarraskiren bat egin dutela. Baina ikusi dugu gauza bat. Kazetari bat atxilotu dutela inolako eskubiderik gabe. Eskubide guztiak enduta. Hoi euskalduna da. Eta denak Putin da gaiztoa. Eta gurea den edo gure euskalduna gainera. Den norbait horrekin ez du importa. Hoi egonda dilar barnean. Zer egin du Estatu Espainiar gobernuak hoi atreatzeko edo horren eskubideak babesteko? Ez errez. Azkeneko drogadiktua Tailandian alpatzen dutena preso, Estatu Espainiaren begirunea asko zera handio badu horre baino. Eta zer aigera? Aigera gezurrutxean, nik ez dut zerten norduen arrazoina eta norkez. Gerra batean ez du arrazoinik inorkez. Eta gerra irabazten du indar gehiago duena, punto. Eta horrengatik egin behar da, gerra ez. Porque, karo, zertaz da inbasioa Rusiak egin duena eta ez da inbasioa Marrokok egin duena Saharan, edo juduek egiten dutena Palestinan. Non, beraien eremua, bizi eremua ere kendu egiten zaien. Hoi denak hor daude. Eta hoi denak, eta karo, orai unen inguruan gainera, ez hoi askita, orai dena igoko da. Zertaz? Petrolioaren bide normalak, orai zenbait erdikaldua direla, eta berze zenbaitzuk aprobetxatzen nahi direla, negozio egiteko. Patriota handi horiek,
Prentsan eta beren bihotza haundia irakusten duten horiek eta inbertzetekin dituztenak urte bukaeran, horiek denak dire gure etxaiak, gizartearen etxaiak, munduaren etxaiak dire horiek. Eta horiek erran behar dugu, eta hemen txalotzen eta nolapait ere psikologikoki babesa ematen horrelakoa. Nork errandu hemen Nafarroan gu ere gerra unten sartua garela, zeren eta OTANen gaude, OTANen eremu bat daukagu guk gure probintzia unten ere. Eta ez dugu begiratzen ondoan dugunari. Zertaz, ez zaielako interesatzen beraiek, hasten bali mezen, orain norbait edo hemengo, oraindik ez delako iritsi, baina ikusiko duzu edozein momentuten iristen bali da mogimenduren bat unetere, nola hasiko diren berehala, bueno, pues txaloka OTAN egiten ari dena, eta OTAN da hiltzaileen talde handi bat. Eta badu esperientzia lehengo Jugoslavian egindakoak ikeragarriak izin dire. Eta Amerikarrei ari dira agertzen. Eta atzo informazio bezala agertzen zen ere, Inglaterrako inbertze asesor edo, bat zeudela, hiri isi hortan, fabrika hundi bat baitago, ez egin du izan hor. Mariupolen. Bai, pues hor Britainia hundiko zenbait teknikari eta instruktore militarrak edo hor daudela barruan. Eta hor dutela arazoa hortik garbitzeko, zerrengatik patzen dituzte Sovietarra patzen dituzte lehenengo lerruan, terraten dite, bota, zuek tiroak, usko izen horriko duzu. Baina, gerra bat beti zikina da, baina gero bat garbitzea, hau garbitzen ari den moduan, lotsagarria. Motzean patxi, nor ateratzen da irabazten gerra honekin eta nor galtzen? Dirua, kapitala, enpresa hundioiek, multinazionalak, irabazle. Galtzaile, langileria, jende xea. Ez du inport nor duen arrazoia edo nork ez duen arrazoia. Inport duena da nor du indarra, eta indarra dute hori. Eta gainera, lehenik, kentzen digute guri pentsamolde libre eta kritiko bat izateko aukera, eta bertzaldetik, bueno, Zeleski badakigu denen hortzen. Ezkerreko partido guztiak legezkan putziak zituen. Hoi, fascista bat da. Eta, bueno, horrek irabaziko du, horren inguruan dauden kapitala berriz ere irabaziko du. Salduko du armak, izintu inbertze soldadu eta aratigorriak, eta petrolioak hau eginen du, eta kontrolatuko du berriz, ez da mundua nahi du kontrolatu horretarako Amerikarre dituzte inbertze basen mundu guztian banatuak. Kapitalak seguraski eta munduko interesek sortzen duten bertze albokalte bat edo, haiek erraten duten terminologian da, hegoaldeko herrialdetan, Afrikan, ekialde hurbilean eta bar, sortzen diren gerra gatazkak, mineraletan eta baliabidetan dauden interesak, horrek sortzen ditu desplazatuak, migranteak, eta orain ere hemen sumatzen ari dugu, nik handizetan erratutut, Mediterraneoa igo dela bidasoaraino, eta ari gara ikusten bidasoan ere, muga pasatu nahi duten jende hauek bertan itotzen, ez? Oso gogorra, eta gainera, hau ere berdin du, dirua dago atzean, baina gero filosofia bat behar da babestu, non guk, ez dakit zer garen, horiek dire etorkin ilegalak. Non demonio da diren ilegalak, usoak ere ilegalak dire, pasten direlaik. Hemen ze pasten da, lotsagarria. Gertatzen ari dena hor, lotsagarria. Munduko jendeena da, eta dene badugu eskubidea nahi dugu lekura joateko. Beharko genuke, ez dugu eskubide hori baina. Eskubide persona bezala beharko genuke hori. Eta hemen gertatzen ari dena, eta gerla guztiek sortzen dituen arazoa da, hor badaudela hainbertze mineral, hainbertze aberastasun posible, eta horien zerbitzurako ari dela mundu guztia antolatzen. Haizten erten unik etxe bizitzaren gaia berdin da, zergatik etxe bizitzak egiten badire negozioa eta espekulatzeko, beti izango da, izin duzu, igual etxe bizitza, baina arazoa ez da inondik ere konpontzen. Ruandan gertatzen ari dena da gaurko momentuan gauzik gogorrena Europar izateaz alketu beharko genuela, non Inglaterra o Gran Bretaña ari dan erabakitzen, horrate iristen diren beltzak, afrikarrak, hortik hartu bota eta Ruandara eraman. Eta antxe utzi beraien kabuz bizitzeko herrialde pobrenetariko bat. Baina nola daiteke hori horrei, xerriak edo, xerri basa bezala mendire laxatu eta horrutzi edo
Ze demonio da, ze nolako gizartea dugun guk. Eta gainera, podore guziak nolabait ere, edo isilunea dela eta edo kritika zorrotza egiten dutela, horiek onartu egiten dute. Guk ditugu eskubide guziak. Zertak gara ganginen badagu garat? Bere egunet etortzen dire guk garat ganginen gauz berdinetako ez. Guk ganginen ebastera, guk Europarrak garatzen dut, ebastera. Beraiek heldu dire lanera, ogia bilatzera. Eta hala eta guziz ere, ditugu guk gandik ez gezurra dirudi nola engainatzen dugun geren burua ideia filosofikoak eta aztertzeko orduan. Gu euskaldunak ere egon ginen Ameriketan hain zuzen ere lanean. Ez zuzen bat abizen oraindik Argentinako selekzioan eta denetan hor ikusten dituzu abizen euskaldunak. Egin ginela, karo ibili ginela, eta bueno, nire adineko 12-14 gazte bada, bueno, gazte izan zirenak nire bezala, Ameriketan ditut. Ameriketan, nire adinekoak, Ameriketan daude. Artzein gantziren, gero ian gelditu ziren, migrazioa zer izan den, zer den, guk ere badakigu. Baina gero Afrikatik heldu do hoiei ez dut eskubiderik bai. Patxi, euskaldunekin akitzeko, bolo ibili da eta titular haunditzartu ditu espioitzaren kasu horrek ez, Pegasus, trama horrekin, ez dakit, zerbait, harritzen dizun zerbait ere? Deus ere, baina orain txeldun itzelek entzun dut, orain presidenteak eta gerra ministrak atera dute teoria bat, erranez, ez zuela Estatu Espainiarrak ikertu kanpotik datorren zerbait dela. Osak, dirudienez, bilatu dute hildo bat horrela jendeari engainatzeko nondik nora doazen, ez? Erren dut, Estatu Espainiaren olako gauzi izan da, eta ez egin gobernuak deus ere, beste norbait sartuta aztertu duelakoz gai hoi. Lotsagarria, gainera, hoi bakarri dute beraien lapurketa. Erregea lapurtzen aldu, lapurtu du. Erregeak hitzuen berean nahiat, ez zitzaion ezer gertatu. Zer gehiago nahi dute jakin, hemengo zuzentasuna babesteko. Hor da, gu beti jakin izan dugu hemen ezker abertzaleko jendeak eta ikertuek zirela eta PNV-ko inbertzere bai, hemen abertzale izan daiteken edo nor, beti izan dute, joera hoi podereak, nolabait ere kontroloi egiteko. Baina kasunten lotsagarria. Eta hola segitzen dugu, baina tente mantentzen bagara eta horrelako azterketak egiten badime ditugu, eztabaidatzen badugu eta gero gehien juntetzen balin bagara soka hortik tiretzeko dena batera, bertze gizarte bat antolatuko dugu. Bueno, Patxi, azkeneko mezu positibo horrekin utziko dugu gaurkoz. Bertze batean egonen gara eta ea badiren berri hobeak. Mila esker analisi politiko honetan laguntzeagatik. Plazer handiz. Hau izan da dena gaurkoz magazinean, bihar ere hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.